Ara, itxasoaren erdian dago gure lehen elkarrizketatua. Banoa! Kontxo, Xavier, hau egualdia, eh? Mundiela tokatu zigu. Zer pista politia ikusten den hemendik, eh? Zora garria. Aizu, zer nolako harremana izan du Zumaiak itxasoarekin? Arrantzarekin eta zerikusi politia izan du Zumaiak, eta batez ere Lehorreko arrantza edo aitzean egiten den arrantza horrekin. Eta beresia da egunez eta gauez ere egiten delako arrantza hori. Gabarrantza ditzen zaio. Gabarrantza? Gabarrantza, bai. Eta hori gauez eta gauza batzuk harrapatzen dira eta egunez beste batzuk. Olagarroak, badaude arrai berezi batzuk ere itxaskabra, Zumaian gomesa ditzen diegu itxaskabrari. Gomezago izeneko pertsonaia bat ere badago, Olentzeroren parekoa. Aha. Eta batzu diote hortik atorrela, hain zuzen, gomeza arraino horretatik. Baina gabarrantzan beste gauza asko ere harrapatzen dira, ba, txoazkina edo andarika edo amarrak gogu ditzen diegu, karramarroi amarrak ditzen diegu. Amarra. Eta amarranka duzkatelako hori da, ara? Hori da. Eta ibaien ere paeteko amarrak eta badaude eta beresia da izen politia daudelako hor. Eta hemen itxasuan zer arrantza mota egiten da? Hemen ontzi txikiekin edo batelekin edo motor txikiekin ere autura handiago itxasora joateko eta horregi esan mundu oso bat dago, esate baterako baina erresa delako GPS-ekin eta aurrera egitea, baina garai baten ez zegoen horrelakorik eta markak erabiltzen zituzten, itxas markak. Eta zer dira itxas markak? Itxasora abiatu eta hartzen diren erreferentziak edo kokapen puntuak, hartzen dira esate baterako mendien ertzak edo itxasargiak edo paolaen puntak, hartzen dira ermitak, esate baterako, badago marka bat, hiru ermitak edo hiru txadonak izena duena, eta bat etorri behar dute, hiru ermitak, Santelmok, Saloentek, eta... Nondo ermitak? Ikus genitzake? Santelmo ermita, atzean Andre Mari, harritokitakoa, eta atzeago Saloente. Orduan, hori arrantzako toki baten sinalea da. Hartu behar diana da, bi erreferentzi, eta esate baterako, hemen gauden tokian, hartu Getariako itxasargia eta atzeko mendia, mendizorrotz, eta hori da, adierazten diguna, lerro egokien gaudela. Eta gero egin behar da, bigarren erreferentziarekin hartu nun gauden kokatzeko. Eta horrelako itxasmarkak gehiago edo badaude hemen? Badaude, eta batzuk gainera oso sekretuan eta gordetzen zirenak, bada jendea itxasmarka horiek esan gabe, hilobira joan dana, horiek sekretu horiek esan gabe. Eta norabideak nola markatzen dira hemen, Xabier? Horiek egiten dira, pentsatu behar da, arrantza egiteko eta aitza eta ondara bereizten den toki hori dela honena. Orduan, kuadratu modukoa da, Zumaia aurrean dagoena, eta marra hori da arrantzako tokia. Beraz, hortik ezkerrera bera izango litzateke eta hortik eskuinera joan ezkero Getari aldea gora izango litzateke. Ertz horretan, puntu asko daude arrantzarako tokiuna direnak. Beraz, Ameriketara zegoazten arrantzaleak, bera zegoazten? Hori da. Hori da, bera joan ezkero, Ameriketara joango gineteke, hemendik, zuzen.